Nobedade handiena, txapelketa honetan 300 kiloko harriarekin, 300 gorako harriarekin bai, herriz-herri udan exhibiziotan ere bai, baina txapelketaren izenean edo lehiaketa garrantzitsu baten izenean sekula ikusi gabe, nolatan? Holako jaialdi potente bat montatzen duenen, ezezko esatek beti pena ematen du. Ni nire karrilen sartu nago beti bezala ez, urrin hasten naiz harri handirako prestaketan, bakarra aurtengo udan 270ekin Valentzia alden erakustaldi baten, eskuineko ezkerreko bizitzan rotura fibra bat inun, rekuperatu nuen, eta esan zitean, honek handirako hasten zanen prestaketan gerra igual emango ditu, ez? Da, azaroan, 280ekin da initzela, berriz ebe hartu, orduan, harri handikin behartzen dit, baina 200 kilokoak inez, eta antolakuntzako, insistitu ikentzun behar zantein eixo, prestatu egin eta holaxi ez, ja fetxak gainen, eta, erabaki hartu, entrenamendu ez zut dedikatu 200 kilokoai, eta parte hartzen. Eta zeitxura duen, 12 harri jaso zaila. Horregatik ez. Ez baita bat ere normala izaten, ez da? Harri zarronekin. Eta holako jaialdi bat antolatzen duen beti aurren esan dutena, ez? Pena amatik izu ezko esatea, nik garbi esan ez jaundiri hartuko bidea, eta, venga, inizio, prestatu egin bizko bat, eta insistitu, da, holako jaialdi baten azkenen lan kurioso egitea eta gozatzea ere, bai, ez? Holako txapelketa bat, 30 urte diek hasi gintzela aurrekoa, eta nik uste, historiarako gelitxuko dela ere, bai. Etxetik entzuna izango duzu eta ze oroitzapen edo ze dakartzen dizu gogora hau kontu. Eta bederatzi urte, 11 Saralegik eta Goenatxok, 10 Atiak eta Gibitegi gokerrez naiz, eta 10 ze oroitzapen, ze entzungarri honen inguruan, lan honen inguruan, harria baino gehiago lan honen inguruan. Lan oso potente eta udinik, ez? Azkenen nivel hortara jatzeko, dedikatu behar zaio denbo asko, ni dakitena da neratxek erdi pasadan indako txapelketa batela, porque erakustaldi garai ezen, eta behar bezala prestatu bat, eta garbitu zela nakin zituen, ez? Parte hartuko hu, numeroik oso urrutik elintzazkiu, nahi betire, eta, azkenen, esan duna, 12ko zifra osatu dugu, txapelketa oso politia izango da, eta nola bizitzen du, marrandik. Denbo guzti ni betire, txandan erlefu pasatzen nahi denen, da 30 urteko hori gugon egongo da, eta jendeke erantzuten du, eta ilusio desentekin. Ze asmo, bazara? Ze irudipen? Asko aldatzen da, ez? Harri handikin zut deskantzatu dira joaten za, rekuperatu, pulsazioa rekuperatu, eta dena maiten dut jasoaldi baten, eta harri handirako lana da, harrien azpin ohitzea entrenatzea. 200 kilokoakin harrien azpin alden denbora gutxina, nahi pasatzen zaitena da, muskulatura ez dago doitu, eta jasoaldi batzuk eman da, iztarrak baiatzen hasten dazkit, denatan altuna naiz, orduan golpea handi eman behar diot, golpea tikitzen hasten naiz nekatu alen, da orduan ez tot nuloikin nahi, ez? Lan kurioso bat, zifra bat dauket burun, eta jasoaldi politik ematea. Atiaren harria ekarri duzu, egokituta. Uste du gaina txapelketa hortan parte hartutako harri dela, atik erabilizun harrie, argazkikin dako paratu behau, nire harri ez da, nire azio zer zabaltxeko bat die, nahi nun horrekin parte hartu, baina ez dut asmatzen irrizan duken zait, eta azkenin kargak nola dauden jarritan, nahi harri gustatzen behian kargak gehiokin, hau behia oso harinekoa da, berotzeko erabiliko dut, baina nire harrekin inen dut saioa. Zondo, azkenean